Ene lantokian batzuek erraten didate Euskaldunak etxia garela. Sobera harro garela eta ez dugula jendea errazki onartzen. Ni horrekin ez naiz ados. Homo eta Euskalduna izatearekin baditugu bi nortasun azkar. Gu egiten gaituztenak. Dom Campistronen Bekatorosak liburuan ageri da pasarte hau, baina horrela alda guztientzat. Historian zehar 11 modu gauza bera izendatzeko. Bekatorosa, boiera, tortillera, pede... Hori dena agindutako bidetik desbideratzeagatik. Lesbos uharteko Safo omentzen lehen ikurra. Horra lesbiana terminoaren jatorria. 11 izen, baina izenak izana eginagatik ere, gehienetan ikusezin. Agur heteronorma, boieren akelarrea barrenak astintzera datorreta. Ongi etorri Kabala saiora. Gaur, gaurkoan, aste honetan, bakagu gaia berezia, dalako ikusgartasun lesbikoaren eguna. Beraz, gaur hitz egingo dugu, apur bat, boiera izatea zer dan, ikusgartasun lesbikoa eta horren inguruko hainbat gai. Horretarako ekarri ditugu bi super gonbidatu, Helene eta Uma. Ongi etorri! Txalo. Oso ondo. Bueno, zer modu zaudete? Ondo? Oso ondo. Bai, ondo. Gustora, gogotxu. Bai, gustora. Goguakin. Oso ondo. Bueno, zuen burua aurkeztu zakezuen, hor nahi du hasi. Uma, Helene... Dale. Hasi. Bueno, ni Uma nahi, mutrikoarra, zientzia politikoak ikastet Leioan, neska gazteako kidea, eskualdeko Transmariboio sareko kidea. Eskualda zein da, barrena? Gugoz mutriku pixkat dijoa da independiente leharti baikin, baina bai. Bale, horren leharti bai mutrikuko hartu duna, bale. Hori da, bertako kidea, oso feminista eta oso boiera. Oso ondo, hori hola izan behar da. Eta zu Helene, zer moduz? Oza, nor zara, aurkeztu nahezuna esan. Ni Helene, Donostiko boiera bat. Hola, simplean, mutzian. Iritsi zait grosekoa zarela. Bai. Ez dakit. Momentu honetan, grosekoa naiz, groseko bezala identifikatzen naiz, baina urte askotan intxaurrondon bizi izan naiz, orain egian bizi naiz. Baina bai, Helene, groseko boiera bat orduan. Bale, groseko boiera bat, eta mutrikukoa. Oso ondo, kagu Gipuzkoako geografia oso. Esan ere, zer da, kartu zuen eskutartean, nork hasi nahi du erakusten zuen objektu polita? Hasiko naiz? Hasi, venga. Lutxa pixkat ere moteite irakuste. Venga, hemen bendan ez dago lotxarik. Bale, zer da? Hau da... Abel Barriola eta Oñatzuen Gotxea ateratzen diren kamiseta bat, jokatu zuten final historiko bat herri berdineko bi pilotaren artean, bi gizon ikusten ez zuen bezala. Eta beti esaten dugu, beti. Brometan batzutan lagun hartan erabiltzen dugu boiera gerala maskulinitate berria, orduan, kamiseta bokarri gainera asko matxet, porque kariño handia diot, eta bixe. Txikitan izanen un bereik bezalakoa. Hola, pilotari izan nahi zen un. Bai, eta gizona. Ja, ez da inbeste, bai. Utziko dugu hor, hau da maskulitate zarra. Oso balmezte berria, zarra. Ez da oso zarra, hau Ez da oso zarra, bale. Utziko dugu bira, hementxe bertan, oso polita. Jarri bai. Bira, jarriko dugu gaina behin horpegiak, Euskal Herri osok ikusteko, daudela boieren flama batea. Me encanta. Eskerrik asko, Helene, oso integral eta oso kuriosoa. Eta pelota. Bai, pelota. Pelota bat. Ondo, hor utziko dugu. Eta azuk, mazek ekarri duzu? Nik ekarri dut pentsamendu heterozuzena liburua, Monik Wittigena. Eta dalako ekarri dut dalako boieran biblia. Nere biblia eta nere lagun boieran biblia. Así que horixe. Boiera ezin dalako izan boiera sare gabe, orduan gure biblia. Eta hau zer da itzulpena, ez da? Bai, hori da. Lisipe liburu bildumako
itzulpena. Bueno, ez bali bankazte boiera zatea, eta uste bazte boiera dela erosi biblia hori, ez da? Osa, erosi, biblioteka, edo lo que sea. Bai, eta ez pasatetan ibadezue bihurtu ere, atope. Markatu, ez dakitan, anar edo barrera, baina zure ortegietan. Vale, hola, akagun iziperen, pentsamendu hetero zuzena orduan. Oso ondo dago, Osa, hementan irakurri zazue, osa, nik gomendatzen dut. Bueno, orduan, sartuko gara ja, saltxan, salda badago. Azken urteotan, nola baiteko moda bat, bere ganatzea termino batzuk kontra jun direnak, ez? Osea, bai, kolektibo guztietan, aiz bai marika baita ere, nola baiteko aldarri bat, berdina garatzen da boierarekin. Zer momentan erabakitzen duten izatea boierak eta ez lesbianak, edo hori erabaki dezute, edo ez, eta horren barne ere bai zer da, eta lesbiana zer eta boiera. Bueno, open mic. Wow, galdera hola hasteko nahiko potentea, ez? Oso, bai. A ber, bueno, esan dezuna egia da boiera eta lesbiana terminologiarekin ez, boiera terminologia bai erabiltzen dugula ez, pixkat buelta bat emateko lesbiana zen, askotan, bete esan dugu kapitalismoak nola apropiatzen dituen terminoak eta nola saiatzen den hori, bueno, ezakit nola esan. Saltzen. Bai. Pinkwashing. Hori, adibidez. Bai, ez da. Orduan nik boiera hitza identifikatzen dut pixka bat, osea, hitz, antikapitalista esan dezakegu adibidez. Ados, bai, sistemaren kontra juteko ez, osea, ez guk ez dugu nahi apropiatzea gu geranaz. Gu gera boierak eta ez lesbiana. Ze lesbianak terminoa irudikatzen dut nolabait sistema bera erreproduzitzeko beste terminologia bat. Bale. Nere inguruan saltori ematen da batez ere, ulertzen danean lesbiana izatea igual desio batetik ja munduan eoteko modu bezala, o identitate bezala, eta heterosexualitatea ere desio bezala, baizik eta regimen politiko bezala, sistema patriarkalan zutabe bezala. Orduan, saltori ematen danean desio bezala ulertziana, irutzezat momentu hortatik hasten gala nire inguruan behintzat, boiera terminoan inguruan izketan. Egisa dela ere ni behintzat, lesbiana bezala sekula nahiela identifikau. Nire herrixan lesbianek ez da erabiltzen lesbiana hitza. Bueno, ez da lesbiana iztak itxibal, izen horrekin ez da erabiltzen. Beste izen batzuk, kukua eta hola. Eta, hori zen sekula nahi identifikau izan hola. Orduan, lesbianak ezagutzen ginunak ere izian gehixo, igual, telebistan, sare sozialetan, gehixo emakume feminineagoak esan gehu. Ez dakitxe, gisa saltori ez duela eman, igual neska gustatzean salto hortatik boiera izatean saltori bai, baina ez lesbianatik boiera. Bai. Eta, esan duzunarekin ere, pixka dela, desiratik arago doan zerbait ez da, boiera identifikatzen dugula igual, munduratzeko modu bat bezala. Ni munduratzena ez boiera bezala. Ez desirari dagokionean bakarrik baizik eta zu nola munduratzen zeran, zera baki hartzen dituzu, nola lerratzen zeran gauza batzuekiko. Ados, bai. Eta uste nire ez zela inoiz identifikatu lesbiana bezala. Orduan zer da, apur bat, politizatzeko, zuen identitatea politizatzeko tresna bat, lesbiana agien da, esan bakarrik desira bat da, baina eske hortik aratago doan zer danez, politikoago da, ez da boiera da hortako terminoa, apur bat hori esan dezu, ez da? Bai, eta balio digu boiera terminoak igual hemen eta guri, eta bizigeran leku konkretu honetan igual beste nun baiten, lesbiana hitza horrendik erabilgarri zaie eta badauka guk ematen dioguna baino zentzu politiko handiagoa, baina, bueno. Guk estrategikokio hemen esan erabiltzeula, baina, igual beste testimuru batzutan. Esan dezu agian ez duten ez erabiltzen zuen ainiok agian zarkituta geratu da batzuentzako ere, terminoa ezakit, termino berriak, adibidez, eneriz kodatu zia aurreko batek, leheno, zela asko tortillera, eta hori indala, boierarekin horrezkatu beraz, termino nahiko moderno dela esan dezakegu. Bai, ez esan gehu. Eta esan dezu hori dara, azken finean munduan proiektatzeko modu bat ez dela beste desio bat. Zelan bizi duzu hori egunerokoan? Egunerokotasunean zer suposatzen du boiera izatea egunero, zer egin behar diozue aurre? Bai, bota. Ez dakitxe, nik uste heterosexualitateak eraikitzen ditu gizonak eta emakumeak, eta orduan pixkat
rebelatzea igual norma horren kontra, ez? Orduan, rebelatzean ez norma horren kontra, violentzia hori ordo. Orduan ikustet alde batetik dela hori, baina beste alde batetik aldarrikatu behar da ere, osea, hor heterosexualitateako sortuko da, emakume eta gizonak sortuko da harremana, subordinazio harreman hori, eta modu baten ere subordinazio harreman horren parte tokatzatzun hori ez betetziak bai suposatuko du violentzia, baina bai bada ez parte hartzian subordinazio harreman hortan ere askatzaia. Orduan, hori hemendik aldarrikapen bat boierak bihurtzeko. Horren, askapenerako bidea hori da. Bueno, izan daiteke bide bat. Bidetako bat. Hori da. Bai, a ber, da nik uste egunerakoan suposatzen dizula espazio batzutan suposatzen dizuet lerratzea gauza batzuekin eta jasaten duzun violentzia bati aurre egitea, ez? Erabaki dezulako nolabait ateratzea berak aipatu duen sistema horretatik, heterosexualitateak ezartzen duen gizon emakume ulerkera horretatik, eta harremanak ulertzeko modu horretatik. Eta egia da, suposatzen dizula espazio batzutan adibidez lan normatibo batean suposatzen dizula kriston violentzia orduan batzutan erabakiko duzu zenbateraino zauden prest violentzia hori asumitzeko eta orduan batzutan igual inkluso lesbiana izango zera eta ez boiera, inkluso ez errez. Baina beste espazio batzuetan igual gertukoago ditugunak suposatzen dizu hori esan detena lerratzea gauza batzuekin eta munduratzea beste modu batera. Bai, apur bat aldarrikapen bat, ez? Hori dara bat, sujeto politiko bezala ateatzea. Eta askotan eta bartzatea zenbat alizein behar zutea armairutik atera hori etengabe ez ni boiera naiz edo horrela ze azken finean sistema heteronormatiboa danez, etengabe operatzen da heteroak garela tanak, ez? Hori nola bizi duzu egunerokoan ere bai. A ber, egia da, justo azken aldean, zait askotan tokatu ateratzea ibiltzen naiz. Suertez inguru oso boiero batean, orduan nahiko espazio etxekoetan ibiltzen ez, baina adibidez, aurretik nuen lamatak hasi eske etengabe. Osea, gimnasio batean, imaginatu zenbat hetero gimnasio batean. Nire izartze gimnasio batean, ze beldurra. Eta, etengabe. Ez daki galtzituztena, eta zure nobioa, no seke. Beti berri. Bale. Baina, egunerakotasunan gero, oso espazio boieroetan ibiltzen naiz, normalki. Bueno, ze ondo. Behintzat, espazioak erosoak tora bilatzen. Nire antzoketan, nire nahi ibiltzen gimnasiotan eta hola orduan. Ez baina, bastante entorno boieretan. Baina, gero izan daiteke ere, jutea ez daki nora, ez daki zerretara ez dena zure herria edo de repente hastea morreatzen tipa batekin, ateratzea ere hor. Igual inguruko jendeak espero ez duenean hori ikustea eta batzutan bada. Surprise. Segun nun apuro gehiagorekin egin dezaken zuzer. Apuro edo apuro deitu, beldurra deitu, ezakit. Inguruan arabera. Igual pereza ere batzutan. Enago perezta zitzuko begira da momentu honetan. Ez que zintza izan hauza harta eta indartsua egun osan zehar, nekatuta egotea ere zilegi da, erabat. Eta, hitz egin dugu pila bat, nola politikoa, eta esgatu politikoa, eta bago esaldi bat dela, boiera izatea autopolitiko bat dela. Saltxan, hau bai dela, salseo. Zein ditzi duzu horren inguruan, nola ikusten duzu hau? Nor kasi nahi? Zuaziko zea, Nik bai defenditzen dela autu bat. Batez ere, eraikia dela, autua dela, batez ere bestela nahi dolako esan berezkoa dela. Eta berezkoa balin bada alda izan biologikoa dela eta horrek arrisku batea eramateu, porque balin bada heterosexualitatetik kanpo egotia berezkoa da ere bihurtu lehike logika hortan heterosexualitatea ere berezkoa dela eta biologikoa dela. Ordan arrisku horrekin ez jokatzeko irutzat importantia dela esatia ere ikisa dela. Gisa da ero eztabaida hori ez guk gure lagun boiera marikan artean askotan eztabaida daude hau da eontzan gaia ere pilpilean eta askotan esateu guk nerabezaroan adibidez
bai saiatu ginala asko heterak izaten da, ez ginen lortu, orduan, ez ginen hautatu, bai izan zan zeuze, hola izan zana, eta ez nahi ginulako, orduan, ordo ere gatazka hori ez, baina, bueno, irutzat importantia dela ulertzia zeuze eraiki bezala, batez ere heterosexualitatea ere eraiki bezala dalako taula deseraiki aldalako. Bai. Bai, egia batzutan heterosexualitatea naturalizatzen dela gehiago ematen dulako zu jaiotzen ziranean de facto ja heterosexuala izan bazterala orduan. Eraikia den gauza bada, baina ematen du de facto bat horrela orduan naturala izantekena, eta beste antinaturala, baina ez, osea, badagoela hortzea bat. Elizak hori dio, ez antinaturala dela. Hori. Bai, baina, bai, ni, hola, orokorrean esaldiarekin ados nago, eta bai, boiera izate autu politiko bat da, bueno, nik adibidez, osea, boiera naiz, baina denborarekin politizatu dut boiera izate hori, ez? Osea, hasieran igual desiratik izan zaitezke boiera, zen igual ez dituzu tresnak nolabait politizatzeko zerana, edo bizi dezuna, edo pentsatzen dezuna, ez? Eta ez dakit adin buelta esan, baina imaginatu, 16 urteko buelta hortan gehienok pasageranean heterosexualidadea izeneko mundu horretatik. Alabe harrez, nahiz eta igual nahi ez, baina zaila dela segun ze inguru eta segun ze tokatzen zaizun. Baina gero esaten zuna, nila boiera naiz eta hasten zera politizatzen pixkanaka ez, eta ulertzen duzu boiera izatea eraikia dela, baina geroago kontrara beste zea bat, alde bat, nire ustez beti ez duela balio esatea boiera izatea politikoa izan daiteke, osea politikoa denik, ze osea zu baldin bazea hetera bat eta munduratzen zera hetera bat bezala, baina nola boiera politikoa izan zaitezken esatea boiera zerala, nik ustez fleko batzuk badituela horrek. Edo adibidez bisexuala zeranean eta esaten dezunean boiera zerala ere politikoki. Osea, bai, ulertzen dut izan zaitezkela, baina zuari baldin bazera munduratzen zure bikote, imaginatu bikote bat baldin badezu gizonezkoa dena, eta bizitza hetero bat baldin badukazu berarekin, eta munduratzen zera horrela, zaude gure ardatz zapaltzailearen bandoan. Que no va de bandos, baina ulertze gehazu. Bai. Osea, tezula aldarrikatu agian boiera zarela balin mazu bizitza heteronormatibo bat nolabait? Osea, hori da protiozuna? Osea, igual aldarrikatu ezakezu zen, igual gero espazio askotan munduratzen zera boiera bezala, eta hartzen dituzu erabakiak eta eztabaidatzen duzu, eta dituzu jarrerak, eta ez? Edo gorpuzten duzu, baina gero, ez? Egia gu ez gera inor, edo osea, persona bat ez da inor esateko beste bati zer den, ez? Osea, zuk ez diozu esan, zu bazera edo ez, osea, zuk erabaki baldin badezu edo zuk esaten badezu zerala, nien ez inor kuestionatzeko, baina, bueno, batzutan ustez flekoak eukiditzakela esatea boiera politikoa zerala. Osea, komodidadea izan daiteke ere edo... Batez ere aldezulako deskansau, ez? Osea, ezin dut deskansau. Ez zintzea momentu baten, bueno, gaur jai. Baina, bai, total guztiz ados, Eta gero ere ze momentutan esatezun boiera zehala, segun ze entornotan esatezun, autopolitikoa da igual entorno baten seguru altzan hasten ditxo esatezu, bai, ni boiera nahi, eta gero igual arrotzadan entorno baten, ez, orduan, nire ados nahi fleko horrek badakala. Claro, zuentzako da beti da gonzo zer, baina esatzen dute, bueno, orain ez, eta hori hola ibiltzea ere... Eta ber, boiera bezala, osea, noski mundu guztiak esan dezala boiera dela, eta izan dadila gero hori da, boiera. Baina, bueno, osea, gu ez gara ibiliko, egiten pedagogia jendea senditzeko onartua espazio boieroetan esaten boiera dela. Bueno, gero ere, esan dezuena ez, osea, neska batzuk egotean mutilekin horrek esan nahi du, ez dela ez da guztiz, osea, politikoa bat, baina baita ere, askotan desira hor dagoela, pero eske bestela, norra gongo zen gizon batekin. Eske, bueno, eta honekin jarraitu, zuentzako boiera izatea zer da,
zo zer zuen identitatearen zutabe oinarri bat edo aspektu jakin bat? A ber, nire ustez, boiera izatea bada zutabe bat nire bizitzan, identifikatzen ez boiera bezala ia etengabe. Bada nire bizitzan egoteko modu bat, baina ez igual, ezakit nola esan, sexualitateari dagokionean, ez desira baten perspektibatik lehen esan duguna, baizik eta munduan izateko jarrera gorpuztekoa identitate. Dena da, bai, identitate bat, baina gorputzarekin adierazten dezuna ere, ez dakit. Adibidez, nik bizarra eukitzea eta horrela egotea da nire identitate boieroan parte bat ere. Bestelako gorputz batzuk ere sartzen direlako boiera izate horretan, ez? Bai. Heteronormak ezartzen dituen. Bai, aprobatzen normari kontra egiten, baina fiskoki etengabe eta aurre horrela. Bai. Eta gorpuztezun horren kontzientzia eukitzea ere importantea da. Eta bertatik harremantzezea, bertatik harremantzen dira zurekin, bertatik eragitezu, transformatzezu, ez dakit, zapaltzezu. Orduan, bai irutzat importantiare kontzientzia eukitzea eta bai eretzako ere bada zutabe bat, da gisa da ere ukatzei zuen momentuan, zu horrekin apropiatzezean momentuan, gero ere indarra hartzen dijoala eta horrela matezula askotan lehenko derruan, baina bai. Eta bera, ni hortaz konturatu nintzen, hain importantea zela niretzat, igual hemenekan bihazte barru gauza diferente bat pentsatuko nuke. Oraintxe, venga. Baina, goazen naiz behin, lagun batek ekarri barziala, beste herri batetikan, enkargu bat. Eta, ez jutearen ni bertaraino, bertan bizitzen lagun batek ekarri bartzian. Eta galdetu zion besteak, hori zer da, mitika Donostiko boiera bat? Eta orduan, konturatu nintzen, jendeak ere identifikatzen zaituen ez, Donostiko boiera bat, hori da zure bizitzan, esan nahi du garrantzia ematen diozun zerbait dela, edo bintzat jendeak ematen diola. Hola identifikatu zara, leheno ez? Donostiko boiera bat. Claro. Baina ordura arte nik verbalizatu gabe nuen hori edo, hola kontzienteki pentsatu gabe nuen hori eta bai. Ez soilik emakume, boiera. Hori. Bai. Eta horren arira ez badago, ez daki boieran edo lesbianen hipersexualizazioa, ez? Zue gara zaizue, ez askotan ikusten dago, eta etengabe ikusten da, gizon batzuk egon, eta bagen egon, beste neskanatekin, beste boieratekin ligatzen eta jun, eta esan, ze katxonda olako gauzak. Zue gara zaizue olako hipersexualizazio eren bat, edo arrotza zaitu zaretela gizonen begiradan egoteagatik, edo desira horren bueltan. Wow, bai. Ez pornografian, pornjaben gizonentzako, ez dakit nola, dago kategoria lesbianas, baina ez dago neskentzako. Ez dago egina, zu sartzen zera porno juen eta sekzion lesbianas eta da gizonentzako egina dagoen movida bat. Ze hostia. Eta bertan azaltzen diren gorputzak ere, oso gorputz normatiboak izaten dira, beti ez dut esango, baina ia beti eta nolabait gizonezkoen begietara desiragarri egiteko betiko gorputz horiek eta kanona. Bai. Eta ere, segun zuk ze emakumetasun gorpuzten dezun, segun zu zozen emakumeak ere zego emakumetasun gorpuzten duan, orduan, balimadia batez ere bi emakume oso normatiba, orduan da, emakumeok bizitzen sexualizazioa biderbi, orduan oso jebixi izaten da askotan, hola da, bai. Azkenan gizonen begiradan egotzea etengabe egiten du, etengabeko bortizkeri hori jasamalzatea eta bai. Bai, hori da ez da guria eta guretzat sexualizazioa eta, sexualitatea eta hori borroka gubiago, ez? Zatia esparrua ere guria eta guretzat. Eta eraberian ere, berpentsatzia zer dan sexixe izatea, eta dana, baina bai. Dana berpentsatzea azkenean, ez da? Eta, nahi apurat positibago, zegin nego bortxatela, zuek referenteri auki dezue, referente boierorik edo horrela?
Nik uste, referente, boieroa hola, guk boiero izatea zer den esan dugun hortatik, igual olako referenterik nik ez dut gogoan izan detenik txikitan edola, igual orain gehiago ez, ezagutzen ditu alako gehiago ere, edo gehiago egon daitezkelako bistara ez, baina gogoratzen ez txikitan, ikustatzen una telebista, Goinkaleko Nekane eta Naroa, edo Los Hombres de Pakoko bi polizia hauek zirela lesbiana, super lesbiana, baina, bueno, eta gainera super gorputz normatiboak ere, baina esaten zenun, wow, ez? Osa, ez referente ez dela, baina, eta gainera zipa jozian, eta nola, eta zen como katakrak bat zure buruan, en plan, ja, nola zikustatu zerbait polizia da, baina boiera dia. Bueno, boiera lesbianak. Stop, polizia lesbiana, cosa es que stop, ez. Guztiz de stop polizia. Guztiz. Eta zuzako gondia referenteak? Ona etorri horretik komentatzen eta ez dakiz eta hau da, bueno, hau nik uste dela gure bigarren biblia, baina lehenengo biblia adolescentzian YouTubeen taula topago niomein bideo bat, Kaiali Miner da Lore Lujamiona. Horrek izan zian ikusten gure lehenengo referente boieruak, lehenengo referentzia bideo esela boierua eta bai hori nik uste bai izan dela. Bai, igual boiera termino arekin gehiago hori ere gogoratzet, baina nik beste gehiago identifikatzen nuen igual desirarekin, izateko modu batekin. Osea, zaukazunan oso argi aizeari zaiten pasatzen eta Bai. Zoazen arrain bezala bilatzen zuen bidea. Baina hori, aiz Euskal Herrian, borroka egon da nahiko presente, nola ikusten duzue, edo, ezak zu Kaiali Miner, baina Maialen Lujamio etanak, dira referente boieroak. Guztiz. Zer dago panorama Euskal Herrian, zer ikustazu etorkizunean? Ez dakit, Gipuzkoan boiera gaude supersaretuta azken aldian. Oso ondo! Bai, nik uste azken urtetan borroka boieroa ari dela gauzak egiten eta dira sortzen asanbladak, batzuk indar gehiagorekin, beste batzuk gutxiagorekin, eta igual ez oso aktiboa, baina bai balio izan dute igual saretzeko gure artean, eta gero igual ekimen sueltoak antolatzeko ez, igual nahi baldin bat antolatu ezakize boiero, bakit igual zein gana jo ezakize. Bai, gorron sare bat, ondo dago hori orduan. Eta gero badaudela talde historikoak, ezakit, sare lesbianista, edo, eta azken urteetan gazte izaten bala, hemen Donostian tiro egon zen hor ere, nahiz eta horren ez egon aktibo. Eta konturatzen zeari olakotan, guk antola goinean eskualdean jai Trasmariboioa, etorri zan jendia iparraldetik, etorri zan jendia Nafarroatik, zatezu, ze bihar dauan olako gauzak antolatzeko, eta antolatzezunean zela etortzen dan mundu guztia. Eta, ez dakit, joa, irutze dindarra hartzen. Bai. Beraz, azken aldian festak eta hola dexente egon diela, boiurrian ere antolatu genituen asteburu dexente, Trasmariboioetatik ere antolatu dira azken aldian jai batzuk ez, eta egia da, ez dela kasualitatea ere justo elkartzen gerala hor Euskal Herriko leku askotako jendea, behar espazioak behar ditugula eta hortik ere egiten degula borroka, ez. Egia da batzutan igual eman dezakela beti jai giroan batzen gerala, baina autokritika bezala ere igual batzutan falta zaigu edukiz betetzea eta eztabaidatzea, zer da boiera izatea guretzat nondik egiten dugu, da boiera izatea da gure bizitza gestionatzea, autogestionatzea gizonik gabe, hori posible da, edo ze aliantzia behar ditugu zen momentutan zeinekin. Batzutan igual ere ez, eta hori egiten ari gerala baita ere, ez gerala bakarrik festarako elkartzen. Ez da gorrun bakarrik parranda. Ez. Hala ere, jaia baita borrokari. Azkar ze amaitu behar dugu ja. Ez, hori askotan arpo iratzi gutela, etxezu ligatzeko eta berba ligatzeko bai, ez? Aizu ligatzeko? Baina oso esan nahet. Baina ala ere ukatzako askotan politikotasuna eta almen transformatu isua eta ez, baina kritika horrekin ere, autokritikan ere ibili beharria. Bueno, ondo dago, Trasmariboio topagunak egin behar dira, saretu bara eta dana, beraz, agen horrela amaituko dugu, zizkia denbora badoa eta zenbat zengo genuken honen ninguna.
Oso azkar pasatzen zait. Bai. Bueno, eskerrik asko eta uma, eta goazen desbederatuak, festak eta dana egitera, eske dena imar da. Bai, dena. Bueno, eskerrik asko. Bai, zuei. Zuei. Aio!